Udako temperaturek bere horretan jarraitzen dute iparraldean, benetan bereziak izaten. Euskadin, azken 15 urteotako udarik egonkorrena eta eguzkitzuena bizi da. Barrualdean, 30 gradura iritsi dira temperaturak, eta turismoaren okupazioa ia 100%koa izan da. Hala ere, penintsulako gainerako lekuetan, egoera guztiz bestelakoa da. Aste hasieran hasi ziren euriak indartu egin dira, eta jada hegoaldeko eta erdialdeko eskualdeetan eragina dute. Kanarietako uharteetan berriz, prezipitazioak bereiziki iraunkorrak izaten ari dira. Ekaitz elektrikoen eta haize bolada indartsuen abizuak mantentzen dira, eta iragarpenek diote egonkortasunik eza datozen egunetan ere luzatu daitekeela. Gomendatzen da, kontuz ibiltzea eta alferrikako joan etorriak saihestea, batez ere kostaldeko eremuetan. Baina zerbaitek ezin badu alaitasuna gelditu, hori Kanarietako oporren espiritua da. Ongi etorri, eguzkia inoiz amatatzen ez den paradisura. Hemen dena da posible. Kristalezko olatuetan xurta egin, txantxak kontatzen dituzten arrainen artean urpekaritza egin, parapentean egan egin, irribarre egiten duten mendien gainetik, gure bihotzaren erritmoan taupadaka dabiltzan zumendietan ibili, eta hodei epelen ezpa batean atzeden hartu, non denbora kafean azukrea bezala utzen den. Ezagutu atsedenaren benetako zaporea. Haizearekin dantzatu, itsasoarekin brindisa egin, izan ere, Kanarietan lagun honekin orduak labur egiten dira. Ofizialki amaitu dira udako oporrak. Milaka bidaiari beren etxeetara itzultzen ari dira, artxipelagoan eguraldi txarrak markatutako hilabete baten ostean. Bihar, berriz, lan eta eskola jarduera arruntera itzultzea espero da herrialde osoan.